bidaiari da zen kanpaleku nagusi horren kapitaina eta laguntzailea izan zianak, ez? Egia zen, behiri esker. Darwin mendikateko izotz eremuaren goraguneak izan dira Intxo de Ais espedizioaren helburua, eta esplorazio geografikoa, ikerketa glaziarra, eskalada eta abentura uztartu ditu planetako mendikate urrun eta basatienetako batean. Espedizioari buruzko argazki erakusketa jarri du Eñaut Izagirre geografo eta glaziologoak Aita Agirre kulturkafean, eta bisita gidatua ere eman zuen. Barreni ere, argazki bakoitzaren aurrean geldialdia eginez eman dizkio espedizioari buruzko azalpenak. Bueno, Intxo de Ais edo izotzerantz, nolabait, bi zentzutan izotzera joateko espedizio bat izan da, ez? Esplorazio espedizio bat, Patagonia hegoaldean dagon, Tierra del Fuegoko artxipelagoan dagon Darwin mendikatean, batetik alderdi esplorazio hori aztertzeko geografia ez ezagunan eremu batean, mendi batzuk zeuden igo gabe zeudenak, eta baita ere izotza berak ematen digun informazioa ezagutzeko nahia izan gendun, ez? Pixkat glaziarren egoera zein aztertzeko, eta azken hau batez ere nire EH1 egiten ari naizen tesi dottorego tesiari lotuta. Eta Intxo de Ais taldea izan gena pixkat nahiko multidisciplinarra izan den taldea, oso euskalduna, lau Euskal Herritik joan ginelako, lankide daukadan Ibairriko geografoa eta alpinista, pixkat mendi lanetan eta oso ditua dagona, berarekin batera Joni Noriza alpinista gaztea, gaur egun Espainiako alpinismo taldean dagona, baita ere ezaguna zaigun Jon Artano kazetari eta idazlea, bera badauka proiektu bat handerik hande izena eman ziona, eta nolabait Euskaldunen eta handeetako herrialdeen arteko loturak aitu da bilatzen, eta gurekin pixkat kontaktuan jarri zen, zientzialariak ere nahi zitulako historiaren barne, eta guk proposamen genion gurekin edortzeko, gero Andrew Opila, Estatu Batuarra, argazkilaria eta nolabait dokumentalaren egilea eta zuzendaria, eta berari esker daukagu, hemen ikus daitezken argazki gehiena bereak dialako, eta azkenik Igor eta Adriana kotik belaontziko tripulazioa, eta guretzako oso babes handia izan dian bikote bat, ez? Batez ere hemen Monte Roncagli izen hartzen duen mendi honen inguruan jarri genituen gure esfortzu nagusiak, helburu nagusiak bertan genitulako, alde batetik bai mendi hau bosaiak ere izan ditu mendia dalako, 1970 hamarkadatik, igo gabe zegona oraindik, eta baita ere inguruan dauzkan hainbat glaziarretan datu oso garrantzitsua jaso genitzazkelako, nolabait glaziar hauen osasun egoera edo baldintzak, gaur egungo baldintzak zeintzu diren ezagutzeko. Orduan, ikusten da bezala pixka bada halako geografia oso laberintiko bat, ez? Eta bertara iristeko bai edo bai behar genuna zen belauntzi bat kanpaleku nagusi bezala lagunduko zigun. Eta hemen daukaguna azkenean gure belauntzi itinerante hori, ez? Gure kanpaleku nagusia izan dana, hilabete bat pasadegu bertan, beharrezkoa geneukan garraio bide eta garraio tokia izan da, Darwin mendikatean sartu eta inguruko eremuak ezagutzeko, 18 metro luze dauzkan belauntzi bat, Igor eta Adrianak tripulatzen dutena, eta guretzako oso garrantzitsua izan da, zeren azkenean eguraldi hona egitezunean segituan irten gintezkeen mendira, baina bueltan gentozenean deskantxurako edo bateriak kargatzeko toki oso aproposa horrelako espedizio batetarako. Azkenean pentsatu eremua oso urruna dela eta batez ere oso basatia. Normalean Ushuaia edo Puerto Williams nahiko gertu daude, 2 eguneko nabigazio bidaia bat da, baina apenas aurkitzen dozu jenderik inguru hauetan, batez ere ja udazkena gu izan ginen bezala martxoa eta apirila bitartean. Orduan, azkenean da, hori hilabete bat, aurpegi berdinak ikusten, toki berian lo egiten, ematen du gauza txikia dela, baina gero barruan badauzka bere tokiak, ez, bere sukaldea, egongela, kuartoak, eta batez ere hori guretzako oso garrantzitsua zana da, mendian egindako lanen ostean eta behin eguraldi txarra sartzen zanean, toki bat non epel egongo ginean, indarra berreskuratzeko aukera izango gendun, eta oso faktore garrantzitsua izan da kotik belauntzi hau gurekin izatea espedizio honetan. Espedizio
honen gakoetako bat segurazki izan da aurretiaz egin dugun plangintza guztia. Azkenean ikusten dut bai geografoak geran aldetik eta baita ere urte askotako esperientzia kontuan izan da, hasiera ja satelite bidezko irudiak eta aurretik erabiltzen, eta batez ere gure sarbideak eta ibilbideak nondik izan daitezkeen aurretiaz aztertzen da. Horrek asko laguntzen digu, batez ere eguraldia intxarra den eremu batean, halako hortzi leio bat edo eguraldion leio bat daukagunean preste egoten, eta kasu askotan eguraldi txarraekin egin behar izate ditugu hasierako orduak edo egunak, eta horrek ematen digu aukera eguraldi ona ingo dunean ja altueran izateko gure lanak eta mendi saiakera horiek egin ahal izateko. Hau izan zen segurazki espedizioaren helburu nagusietako bat, Monte Roncagli mendiaren edo Gailur Gorenaren igoera. Monte Roncagli honek 1930 hamarkadan izan zuen lehen saiakera Zelanda Berriko espedizio baten ostean, da gero izan zituen hainbat eta hainbat saiakera gehiago. Tartean Simon Yates, oso ezaguna den Simon Yates hori, Tocando el Vacío historia ezagutzen baldin badozue, bertan protagonista izan zen hori. Horren ostean ihes egin zuen Darwin mendikatea esploratzera, eta tartean Monte Roncagli honen saiakera egin zuen. Da gaina gure pelikulan ere pixkat gehitu dugu beste laguntzaile bat bezala, ez? Eta, izan zian, 20 orduko eguraldi on iragarpena izan gendun, hau izan zen martxoaren 23an, hau da, espedizio hasi eta 3-4 egunetara, eta batean, geunden alako ataka batean, non talde guztia goraka zijoan, baina ordu oso gutxi genitun gauza guztiak egiteko, bai mendia zein zientzia. Orduan banatu ginean, Jon eta Ibai mendian asko zailduagoak izan da, joan zian gailurraren igoera egiteko aleginean, eta bitartean Jon Artano Andrew eta ni joan ginean kanpalekua goraka igoz, eta batez ere zientzia lanak aurrera ateratzeko asmotan. Eta holaxe izan zen, gu hemen adibidez hemen ikusten dira 2 puntu, dira Ibai eta Jonen korda hor goraka igotzen nahi dianak, eta oso ordu gutxitan, atzaldeko 4etarako ja gailurrean zeuden, eta gero ja berak etxean, elur lagin batzuk hartzeaz gain gurekin batu zian, da ni ja bertan nengon nire lurra ginak hartzen, gero ikusiko den bezala. Roncagli mendia igotzen nahi zian bitartean, nire kasuan egin batez ere elur zutabe hauek sortzen, pixkaratxo bat glaziarrek goi aldean, beraien goi eremuan, pilaketa eremuan ze egoera daukaten aztertzeko. Batetik elurra nondi datorren jakiteko, eta hori analizi isotopikoen bitartez egin daiteke, eta baita ere elur hori behin glaziarren erortzen denean nola transformatzen den, izotzera nola transformatzen den ikertzeko, ez? Eta hortarako egin genitu nahi bat zulo mordo bat, 100 lagin, elur lagin atan ditu nolako boltsetan, gero boltsa horiek belantzira jetxizian, elurra eta izotza urtzen joan zian, da pixkanaka gero filtratu ostean, laborategira bidaltzeko ur laginak izan genitun, ez? Eta, azkenean, hor dauzkagu 3 puntu, ez? 3 horiek ea pixkat, Jon Artano, Andrew eta ni, eremu hauetan, glaziar hauen goi eremuetan, laginak hartzen nahitu ginenak, bitartean Jon eta Ibai eskalatzen nahi zian Monte Roncagli hau, eta gero dano batu ginean goi kanpaleku batean, da horrengo gunean eguraldi txarra etorri zitzegunez, desente txarra, beraka jaitsi behar izan ginean, pixkate rekuperatzera eta kotikeko berotasunera, ez? Elur lagin hauen helburua zein da, batetik kolaborazio proiektu bat Txileko hainbat instituziorekin, unibertsitaterekin, uste garrantzitsua dela baita ere bertakoekin zerbait egin ahal izatea, eta dago batez ere tesi proiektuarekin, nire tesi proiektuarekin lotuta, zein dan izotz eremu honek daukan sentikortasuna klima aldaketarekiko, hau da, temperaturak igotzen dihoazen enean nola erantzuten dute glaziarrek, badakigu aurrealdean atzera egiten nahi diala eta masa balantzen negatiboa dauzkatela, baina goi eremuak nola daude, orekan daude edo desorekan daude, eta hortarako oso baliotsua da hemen jasotzen aitu gehan lagin hauen emaitzak zentzuk izango dian. Emaitzabek oaintxe azkenengo astetan hasi naiz jasotzen, pixkanak zaizkit iristen, baina hendik falta zaizkit beste hainbat parametro edo beste hainbat emaitza, eta horren arabera pixkanak gero hasi beharko gara idazten eta artikuluak eta lantzen. Hemen daukazuen argazki hau da, nik uste dut esanguratsuenetako bat, ez? Azkenean gaude glaziar berdinaren B eremuan, goi eremutik jaitsi gara B eremura, eta gaude Roncagli glaziarraren aurrealdean, ez? Nolabait, nik hau aukeratu nun ikerketa gune bezala, 2018an hasi nun doktorego tesi hortan, eta hainbat instrumentu izarri nintun, orduan egindako espedizio batean, bere eremu guztian, batez ere atzera egitean nolakoa zen neurtzeko, kameren bitartez, baita ere hainbat estazio meteorologiko eta
termometro ezarrita. Hauek berreskuratzeaz gain, ikusten duguna glazierra idala mehetzen, ez? Bata ez beste, Patagoniako glazierrak aidea mehetzen, ia metro bat urteko mehetzen. Kasu honetan, mehetze hori da 2 edo 2 metro eta erdikoa bere eremuan, hartaz horrek erakusten duguna ez daudela bat ere egungo baldintza klimatikoekiko orekan. Eta gainera, mehetzen di joan enean, gero eta meheago eta gero eta tentsionatuago dago mi bat, joango da pixkanaka atzera egiten, izebergak edo izotz mendiak askatzen dialako. 2018an etzegon lakurik, bertan izan nintzanean, edo laku askoz ere lehenago aztezan da txikiagoa zan, eta batean 4 urteen ostean kilometro bat egin du atzera aurrealdeak, eta aurkitzen duguna da laku askoz ere handiago bat, eta glaziar bat, gero eta egoera txarrago batean aurkitu daitekena, eta gainera bertatik ibili geranean oso zaila zanaz, ikusten da bezala nahiko grieta desente dauzka azalian. Nolabait, espedizioko lehenengo 10 egunetan helburu nagusiak iaia beteta genuzkago gula, bai Monte Roncagliko eremu guztian, baita ere nire instrumentua jasota, eta hortik hasi ginen pixkat ja espediziori gehitzen beste bat aktivitate eta ekintza, ez? Tartean, sartu ginen fiordo honetan, Pia fiordoan, oso fiordo luzea da, eta izotzez betia egoten da, bertako glaziarrak oso aktiboak eta dinamikoa dialako, eta, bertan, bai egin ditun drone hegaldiak glaziarren egoera eta zeintzan aztertzeko, gero hainbat eta hainbat ikerketaren bitartez, ikus dezagun nola mehetzu edo nola mugitzen dian eremu hontan, eta bitartean Joni Noriza eta Ibai Irriko pixkat nervioso zeuden aktivitate gutxirekin barku barruan, eta joan zian Cerro Sare izeneko mendi bat eskala egitera, eta gu bitxartean bile ginen fiordo hontan izotzez inguratutako eremuan harrapatuta bezala, ez. Hemen daukazuen panel hontan ikus daiteke Cerro Sara mendi hau, bazegon pixkat Pia fiordo hontan igogabe zegon, eta Jon eta Ibairi igarri egin zitzaien, gainera ordu asko zeramatzaten belaontzian irten ezin da, eta saiatu zian egun eta erdi batean mendi hau igotzen, mendebaldeko gailurreria edo arista hori jarraituz, eta pixka bilatu zuten Monte Roncaglin euki ez zuten eskalada hori, ez? Monte Roncagli oso glaziar ingurune bat zen, kasu honetan badago mixtoagoa da eremu bat, arroka ere askoz ere hobea da, eta behaiek deskribatu zuten bezala baldintza oso eskoziarrak jasan zituzten, ez? Izotz gutxi zegoelako hendik eraikita, eta ikusten da bezala nahiko aizetxua eta belainotxua dan baldintzekin igo zuten mendi hau, gu bitartean ikerketa zientifikoak egiten ginela. Eta hau da pixkat espedizioaren bigarren erdian, helburu desenteia eginda zeudela eta beste bat opari ere izan da, saiatu ginen alako trabesiatxo bat egiten bi taldeen artean, da bi taldeak elkar batuko zianak eremu hontan. Hau da, Darwin mendikataren goi eremua, hegoaldeko isurialdean, eta saiatu ginen batetik Joni Noriza, Ibai eta Andrio joatea glaziar batetik mendian goraka, eta Jon Artanoetani hemendik goraka plato hontara. Ze aurkitu gendun? Izugarrizko elurte bat izan gendun aurreko astean, elurra desente utzizun mendian, metro batetik gorako elurra, eta azkenean asko saldu zigun bidea, ez? Ikusten da bezala, hemen trintxera handi badago sortuta, eta orduan bi taldeek hitz egin genuen, Jon eta ni hemen zehar geuden, iritsi ezin da, behaiek apenas ere aurrera egin gabe, eta orduan erabaki genuen berriz ere belaontzira itzuli, indarrak hartu, eta beste azken helburu bat sartzea espedizioari amaiera bat eman ahal izateko. Eta Andriuk aterazun argazki hau da pixkat espedizioan jaso dugun edertasunaren erakusletako bat, ez? Trabesia hori egiteko nahian, erabaki genuen ezintzala edo etzala posible, eta buelta emateko egunean goiko kordak topatu zuen izan zen horrelako bista, ez? Eta honekin esan behar izan genion ezetze mendiari, baina mendia beti horre hongo da,
egia esan oso pozik bizi izan genduen esperientzia horrekin, eta batez ere urrengo azken zatean egingo genuen jarduerari begira. Azken helburu izan zana, batetik Monte Francesen igoera edo igoeraren parte egintzan ibilbide berria edo variante berria, eta lan zientifikoetarako aukeratu genuen Italia glaziarra. Hasieran, Jon eta Ibaik topatu zuten hemen hego aurpegian, Monte Francesen hego aurpegian, izan zitekela posible halako izotz bide bat edo egitea, baina gero konturatu zian, berta iristean, etzegoela ia izotzik eraikita, eta orduan hartu zuten beste bidezka bat, hemengo variante honetatik, espolo jonen atzetik, eta zian zerakauen azpira, eta zeraken azpitik atera behar izan zian Monte Francesen ibilbide nagusira, hemen daukazuen irudientan daude zerakoiek. Monte Frances hau da, gehien eskalatu da mendia Darwin medikatean. Gehienez dauzka 12 igoera eta 12 igoera horietatik erdia Simon Yatesek egina dia bere hainbat bezerorekin. Orduan, pentsatu ez dagoela oso betea eremu hau mendizaletasunari dagokionez, ez? Eta gu bitartean Jon Artanoni eta Andrew hemen sokaburu ginen Italia glaziarrerako bidean ikusten dezuen halako oso txuria dan paisaia hontan pixkat GPS-arekin nabegatu beharra ere izan genuen, eta batez ere goi eremu hori bilatzen genuen azken elurlaginak atera ahal izateko. Jon Inorizak ateratako argazkia da, eta ikusten da bezala bada halako egun horietako bat, non ez dakizun egualdia nundi joko duen, egun nahiko aizetxu izan zuten, eta batez ere oso ezaugarri txuat dian izotzesko perretxiko hauekin, ez? Patagonian oso ohikoa dianak, bai Cerro Torren adibidez, baina baita ere Darwin mendikate honetan, Monte Sarmiento batean, edo beste eman mendi ezagunetan dauden halako formazio ikusgarri hauek. Eta azken irudia izan daiteke, adibidez hau, ez? Behaiek baldintza horiek izaten nahi zian einean, gu ere aiginan halako elurtetxo hau jasotzen, eta hemen nagoni elur profil batean, edo elur zulo batean sartuta, pixkat elur zutabearen edo elur geruzaren estratigrafia egiten, edo ezaugarritzea egiten, eta erorizitzezkigun halako hainbat elurte, eta batzutan lan egin behar izaten da, eta hortxe ditu ginen hotzean, baina guztora. So we came here to climb and do science, but this is what we do most of the time. Hang out in the forest. Here we are, mami. Equipo Torito, aquí el equipo Salami, ¿me compráis? ¡Cumple! ¡Woohoo! Wind, dry my socks.